Nabaritzen duzu auzoan zerbait gertatzen ari da gerotan diago, gero eta gertuago zerbaitek eragiten ari du astindua. Hara, begira, hortik dator osoko gazte honeguna. Rosaria Arraspila gainako gazte kantolatua. Arrosaria eta Azpila gainako gazte eguna. Batxoaren 28 egun kutuna. Arrosaria eta Azpila gainako gazte eguna. Gure artean antolatuz lortuko duguna. Gorde ezazu hurrengo data, martxoak 28. Gazte eguna. Ez egin beste planik, etorri ospatzera, ez izan tuntuna. Goiz goizetik hasita